Tutorial honetan azalduko dugu nola eskatzen diren oneritziak preoferta bat eskatzen danean, zeren eta orain ez da egingo e-mailen bidez, baizik eta Business Central programaren bidez egingo da. Egin behar duzuen lehenengo gauza da, proiektos menuan, eskatu behar duzue berri bat eratzea. Hori hemen egiten da. Nuevo. Hemendik aukeratzen duzue preoferta. Ikusten danlez, programak zenbaki bat ematen dizue zuzenki eta zuen izena agertuko da hemen. Programaren eskerreko atala beteko dugu, lehengo, zurian dauzen atal guztietan, hauek eta gero agertuko direzeneak, eta gero egingo dugu eskuineko alde hau. Orduan, hemen sartzen dugu proiektuaren akronimoa edo aliasa, eta proiektuaren izenburua. Orain emango diogu hemen, modifikar kanpos, eta guzti hauek agertuko dira editable moduan, edo sartzeko moduan. Gauza garrantzitsu bat da, imintzen bazarete, izenburuen gainean, azalduko dela azalpen bat. Kanpoaren azalpena. Adibidez hemen, aukeratu behar da ID edo ST proiektuen artean, eta hemen agertzen da bakoitzaren azalpena. Kasu honetan, ID proiektu bat izango da, eta hemen jarriko ditugu helburu orokorra, helburu zehatzak eta laburpena. Gogoratu, hemen agertzen direzela, adibidez, kanpo honetan, 500 letra bakarrik ipini daitezkeela, erderaz idatzi behar dela, eta zer idatzi behar duzunaren azalpen txiki bat agertzen da. Beteko dugu horrela. TRL, proiektu hasieran dagoen TRL-a aukeratu behar duzue, eta proiektu bukaeran dagoena. Izan daiteke berdina edo desberdina. Eta ze departamentu parte hartzen duten proiektuan ere hemen imintzen dugu. Gero, hemendik aukeratu behar dituzue gauza guzti hauek. Gogoratu, hemen, badauzela batzuk, ez dauzela obsoleto, ez dauzela momentu honetan martxan, horrek ezin dira aukeratu behar dituzue besteak. Hau ere esan behar da, sektorera teknologia edo ezagutza hau transferitukoa da ala ez, baiezkoa bada hemen ematen diozue. Gero, mix de actividad, eta guzti hauek ere, astiro bete behar dira. Vale. Momentu honetan, itauna da, el proyecto requiere personal de nueva contratación. Egingo duzuen proiektu berri honetan, pertsona bat kontratatzea beharko balitz, baiezkoa beharko diozu hemen, eta esan behar da, hemen teknikari bat izango bada, teknikaria imini, eta zenbat hilabete egongo litzateke kontratatua. Hemen bete behar da, proiektuan subkontratazio garrantzitsu bat egongo balitz, hemen sartu beharko litzateke zertarako subkontratatuko da beste erakunde bat eta zenbatekoa izango litzatekeen. Gero, proiektua subentzio bat balitz, kanpo hauek bete behar dira. Eta kontratu bat izango balitz, beste hauek. Hemen imini behar duzue gutxi gora bera, erakundearen, dirua ematen duen erakundearen izena, ez da zehatza izan behar, zeren eta gero guk proiektu golegoan beteko genuke hobeto.
programa, retos adibidez. Eta aurrekontuaren kopurua emini, eta finantziazioaren portzentaia. Egunekoen finantziazioan badute, emini egunekoen, edo eguneko 50 ematen badute, emini horrela. Hemen imini zeintzuk, ze erakunde gehiago parte hartzen duten proiektu honetan, eta enpresa batekin kontratu bat izango balitz, betetzen duzue hauek. Tipo de proyecto bajo contrato, FBC bada, edo FBC-ST balitz, FBC-ST. Desberdintasuna da, FBC proiektuetan, naiz eta kontratatuta joan, ezagutza berri bat eratuko dela. Eta FBC-ST proiektuetan, neikerrek daukan ezagutzarekin, enpresa bateri egingo zaiola lan bat. Hori da desberdintasuna. Kontratuaren kopurua hemen iminiko genuke, eta enpresaren izena eta zifa. Hau oso garrantzitsua da, zifa barik ezin dugu altan emon eta. Hau ezin da bete, hau guk proiektu bulegoan beteko dugu, eta gero bete behar dituzue, erantzun behar diozue galdera guzti hauei. Hemen gainean, imintzen bazarete, ikusiko duzue galdera osoa. Erantzun behar da banan-banan, eta azalpenak eman behar dira, galdera bakoitzaren azalpenak hemen imintzen dira. Beteko dugu guztia. Eta honegaz bukatuta egongo litzateke alde hau. Beste alde honetan, egingo duguna da, hemendik balantzea horria igo, hemen agertuko litzateke, hemendik ere begiratu alduzue, eta honegaz egin beharko litzatekeena da solicitar aprobación. Oraindik ez baduzue bidali nahi gauza bat bukatu beharko duzuelako, edo orduan hemen Neiker portalean esan dizuendan moduan hemen agertzen da preofertas en estado de edición. Hemen agertuko zaizue eratzen gauzen preoferta hau, eta jarraitu nahi baduzue egiten, edo aldaketak egiten, fitxatik zoazie eta hemen egiten duzue aldaketak. Behin bukatuta egonda, ematen diezue solicitar aprobación. Solicitar aprobación ematen diozuenean, hemen ez zaizue agertuko preofertas en esta edición. Baina, oniritzia eman behar duen pertsonak zalantzak eukiko balu eta atzera botako balu preoferta hori, agertuko litzateke berriz hemen. Beraz, hau begiratu beharko duzue ikusteko zure preoferta ze prozesuan dagoen. Hau da guztia, uste dugu nahiko erraza dela, baina hala ere galderak eukinda proiektu bulegoarekin kontaktuan jar zintezkete eta itaunak egin. Eskerrik asko.